Ikusten da jarraitzen dugula ur jauziarekin, kanpoan eta barruan. Gaurko bizlariak, lehenengo bizlariak hementxe dauzkagu, eta ja hasiera emango dugu lehenengoari, Alaitz Aizpuru da, berak harreman berezia ere eduki du Txillarregiren obrarekin, eta orain dela gutxi ere argitaratu den bilduma txiki batean ere bera izan da editorea eta harturaduna. Eta bestela ere Joseren filosofia ondo ezagutzen du, eta berak gai hontaz hitz egingo digu. Jose Azurmendi, historia, memoria, gaur eta hemen. Nahi dezunean. Eskerrik asko, Iñaki. Egun on danoi, eskerrik asko etorri zareten guztioi, ostiral euritxuta aizetxu hontan. Eta eskerrak baita ere guztia antolatzen ibili zareten taldeari, badakidalako lan mordo bat egin duzuela, eta ordu pilatako lan isila. Joseren obraz hitz egin ahal izateko aukera hau eta gune hau egikaritu ahal izateko, ezta? Ni atzo ez nintzen egon kongresuan, eta horrek ematen du bildur pixka bat, ze ez dakizu aurreko egunetan ze esan ote den. Eta zentzu hortan uste dut, gaur nahi eta nahi ez, errepikatuko ditudala, ziurrenik atzoko egunean zehar, esan ziren hainbat ideia, ezta? Hala eta guztiz ere, espero dut errepikak horregia ez izatea, eta zerbait, ideiaren bat behintzat berria ia aurkezteko aukerarik badudan. Aritzek pixka bat kongresu honen berri eman zidanean, eta gelditu ginenean kongresua hitz egiteko, eta ia parte hartuko ote nuen, aipatu zidan, nahi zutela, nolabait azken egun honetan Joseren obra aurrera begira edo ze izan daitekeen, edo aurrera begirako ze planteamendu, edo olako gaiez pixka bat solastea, ezta? Eta momentu hartan bertan planteatu nion gaur nolabait nire hitzartze honi jarri diodan izenburua. Alegia, Jose Azurmendi, Euskal Pentsamenduaren historia, memoria, utopia, gaur eta hemen eta aurrera begira, edo laburrago esateko, nola gorde Azurmendiren lana etorkizunerako. Eta nola bait horrei buruz, nik horren bueltan neukan korapilo propio batetik hitz egiten hasi ginen. Ez nuen ikusten oso egokia izan zitekenik ere, kongresurako azken egunerako ekartzeko, nolabait, gaur ere bildur pixka bat ematen dit, ia nola ulertuko den, jakingo ote dudan behar bezala esplikatzen. Baina, bainaiko nukela korapilo hori zuekin partekatu. Galdera hori, edo nola gorde Azurmendiren lana etorkizunerako, aipatu dudan bezala, neure barne borrokatxo batetik sortutako galdera bat da, ezta? Eta momentuz, askabiderik edo soluziorik behintzat ez diodana behar den moduan behintzat topatu. Eta gaur aipatu dudan bezala nahiko nuke korapilo hori zuekin partekatzea. Behar bada zuek lagunduko didazuelako korapilo hori askatzen, eta aukera hau ez nuelako nahi galdu, ez delako egunero sortzen Jose Azurmendiren lana hitz egin ahal izateko, eta beste zaleekin eta Azurmendiren testuak eta ezagutzen dituztenekin, hortaz hitz egiteko aukera ez delako egunero suertatzen. Orduan, banatu ditugu horri batzuk, alde batetik idatziak dira, bestetik xuriak, alde xuritik hartu behar duzu eta berrerabili ahal izateko. Eta nahi dizuet proposatu ariketatxo bat. Norbaitek ez baldin badu nahi egin, ez da ezer gertatzen, baina printzipioz ariketa individuala da, personala da. Gero egingo ditut galdera batzuk, baina nahi ez duen inork ez du zertan gero erantzun. Nik galdera batzuk botako dizkizuet, eta gonbidatzen zaituztet nolabait, norberak Azurmendiren lanarekin izan duen ibilbide personal hori marraztera edo idaztera. Nik galdera batzu botako ditut, eta norberak nahi duen gisa, idatziz edo marrazkiren batekin edo simboloren batekin, nahi baldin badu erantzun ditzala.
nik uste dut interesgarria dela, ze gauza hauetarako normalean egunerokoan ez dugu denborarik edukitzen, eta badugunez hemen denbora eta gainera elkarrekin gaudenez uste dut ariketa interesgarria izan daitekeela. Bueno, lehenengo galdera da, noiz agertu zen zure bizitzan Azurmendiren lana? Zenbat urterekin, zuk zenbat urte zenituen? Bigarrena da, bizitzako ze momentutan edo ze ingurutan ezagutu zenuen Azurmendiren lana. Hirugarrena da, zeinen eskutik ezagutu zenuen. Hurrengoa da, ze gairekin lotzen duzu nagusiki Azurmendiren lana. Hurrengoa da, Joseren izenak, ze beste pertsonen izenak dakaskizu burura. Nolabait gaur euskal pentsamenduaz arituko garenez, euskal pentsamenduarekin loturiko zein beste izen datozkizu burura. Eta azkena, Azurmendiren lanaz, inoiz, norbaitekin hitz egin baduzu, Azurmendizalea ez dena edo ezagutzen ez duena, legia, zein da persona horiengatik jaso duzuen iritzia. Noiz baitzuek aipatu baldin badiozue, nor den Azurmendi edo bere lana edo ze jaso duzue bueltan. Bukatuta gutxi gora bera? Bueno, momentuz utzi alde batera paper hori, gorde eta gero berrartuko dugu. Bueno, lehen aipatu dudan bezala eta errepikatuz, nire gaurko ariketa edo korapilo hau zuekin partekatu nahi dudana da nola gorde Azurmendiren lana etorkizunerako. Eta izenburu nagusitzat jarri nion Jose Azurmendi euskal pentsamenduaren historia, memoria, utopia, gaur eta hemen eta aurrera begira. Azurmendiren lanean, historiaren filosofiak edo historiaren inguruko gogoetak leku esanguratsua betetzen du. Bere ibilbide osoan ageri da gai hori, eta bere idatzietara jotzen baduzue, han eta hemen, liburu zein artikulutan agertzen dela ikusiko duzue. Bere hastapenetako urteetan hasi eta bukaeretako lan mardul hoietaraino. Izan ere, Azurmendiren belaunaldiarentzat, historiaren gaia ezinbesteko gaia izan da. Gai ekidiezin bat, nolabait. Lehenik eta behin, deshistoriaren lurrean jaio zirelako beraiek, ondarerik gabe. Eta zentzu horretan, egin zuten edo egin duten errekuperazio lana, lehenik eta behin behar vital bat izan zelako beraientzat. Behar moral bat bezain beste. Bestetik ere ezinbesteko gaia izan da historiarena, gizakiaren ulerkera zerutiar betiereko esentzial horri, belaunaldi honek
gizaki historikoa, ezurraragizkoa, kokatua, jarri behar izan ziolako aurrez aurre. Eta zentzu horretan, gizatasun historikoaren, gaur eta hemengoaren, garrantzia eta azpimarra, indarra egin. Hirugarrenik, Joseren lanean oso agerikoa da, eta belaunaldi honen lanean ere bai. Historia bakar, progresibo, unibertsalaren ideiaren kontra, guztiz kontra egin dute. Historia partikularrak, askapen historiak, historia kulturalak, indartzen eta aldarrikatzen saiatu dira. Eta laugarrenik, iraultzaren ideia problematizatu dute. Arrazoimenaren eta zientziaren optimismo baikorregietatik urruti, zerotik abiatu ahal izatearen gizaki berri baten, gizatasun eta mundu berri baten posibilitatea bera ezeztatu dute. Azurmendiren belaunaldiak historia problematizatu du bere zabalero guztian. Eta historiaren beste ulerkera bat aurkeztu du. Aurreko abertzalek, gerraurreko abertzalek, esan nahi dut. Abertzaletasunaren oinarri eta indargunetzat historia erabiltzen baldin bazuten, eta hor dauzkagu Artetxeren obrak, eta hor dauzkagu Azurmendik Artetxeren obrari erantzun nahian, eta Artetxeren antzerako obrak idazten zituztenei erantzun nahian idatzitako manifestu atzeratua. Alegia, izen handidun, erderaz bizi ziren izen handidunen euskal historiari, euskeraz bizi diren herriaren historia kontrajartze hori. Aurreko abertzaleek historia europearraren kopia bat egin nahi batean dabiltza. Nahita ezean kopia txar bat. Norberearen originaltasunetik kanpo beste batenari jarraitu nahian edo uraren mailara egokitu nahiako saiakera etengabeko bat denenean. Belaunaldi horrek linea horrekin moztu egingo du, eta historiaren gaia problematizatzearekin, memoriarena, mitoarena, utopiarena, historiaren mailara ekarriko ditu. Baina horretaz gain, abertzaletasunaren erdigunean, historia edo arraza jarri beharrean hizkuntza jartzearekin, abertzaletasuna ez ezik, gizatasuna ere guztiz aldatuko da. Beste gizatasun bati egingo diote bide. Ordura arte, historiaren ulerkerarekin historia bakar baten linean baldin bagabiltza, progresoaren ideiarekin, arrazoiaren ulerkera monolitiko batekin, belaunaldi honek monismoaren lekuan konplexitatea sartuko du. Eta gizatasunaren ulerkera aldatuko duela diodanean, esan nahi dut, arrazoizkotasuna bezain beste irrazionala, ametsa, loa, eromena, nahia, emozioa, guzti horiek ere gizatasunaren ezinbesteko partetzat ulertuko dituzte. Eta hortaz, lotsatzeko ezer dagoenik uste izan gabe. Bataren lekuan plurala. Hizkuntzan jartzen baldin badugu indarra, argi baitako, gizakiaren ulerkera kultural batera pasatzen baldin badugu, argi dago diversitatea ezinbestekoa dela. Hizkuntza batek eratutako mundu ikuskera batean oinarritzen baldin badugu komunitatea, pertsona baten izatea, diversitatea hasieratik hor dago. Beraz, aldaketa hau bera, historiaren akentzea edo arrazaren akentzea eta historia jartzea erdian, diversitatearen aldeko apustua da hasieratik.
Progresoaren lekuan aldaketa eta diferentzia aldarrikatuko dute. Aipatu dut, historiaren aldaketa honek kolonialismoaren amaieretan edo prozesu deskolonizatzaileak abiatzen direnean oso sortuko diren historia desberdinak edo herri desberdinen aldarrikapenekin bat eginik, historiaren ulerkera uniboko ura guztiz alde batera utzi, eta norberak askoz ere modu askeagoan bere historia sortu ahal izatea eta horren defensaren aldeko posizionamendu argia hartuko dute. Determinismoaren lekuan askatasuna. Arrazoiarekin batera, kausa ondorio logika bat dago oinarrian. Arrazoia nolabait urtzen baldin badugu edo nolabait irrazionalarekin, mitoarekin, ametsarekin nahasten baldin badugu, kausa-efektu logika hori, horren oinarrian dagoena gure mentalidade europearrean, zartatua gelditzen da. Eta kausalitatea bezain beste kontingentzia agertzen da, mai gainera. Eta beraz, historia ere ikuspuntu kontingente batetik, ez determinista batetik ikusteak, sekulako aldaketa dakar psikologian. Aurrera begirako erabakiak hartzerakoan, efikaziaren ulerkera aldatzen da errotik, politika egiteko moduak, eta abar. Ezagutzaren teoriatik ere, zentzuaren pasako dira. Eta hemen lotu nahi dut, historiatik mitora, historiatik memoriara dagoen aldaketa. Historia nolabait aurretik empirismo positibista batekin lotua zientziara eta ezagutzara lotutako disiplina bat bezala ulertzen da. Hemen zentzuak indarra hartzen duen enean, historian, gertakari empirikoen batura bezain beste hoiei emate zaien zentzua, edo ze gertakari empiriko hori emango diogun garrantzia, hartzen du garrantzia. Eta hor zentzuaren ezinbestekotasuna sartzen da. Alegia, historia, ezagutza zientifiko eta gertaera empirikoen batura baino, aurrera begira dauzkagun proiektuen araberako irakurketa bat bezala, memoria bat bezala, eta utopia lotuta. Denborarekin lotuta, horrekin gabiltzanez, bi ideia nagusi nahiko nituzke azpimarratu, uste dudalako belaunaldi honengan aurreko abertzaletasuna eta ondoren etorriko direnarekin guztiz desberdinak direla, eta uste dudalako gaurtik begira ere ideia interesgarriak direla, da denboratasun berri baten nozioa. Eta hor bi ideia aipatuko ditut. Alde batetik da denboratasun bikoitza edo denboraren bi nozio aldi berean bizi dituztela. Azurmendiren lanean bi denboratasun hauek oso agerian daude. Alde batetik denbora mitikoa, ziklikoa, zirkularra, naturara gerturatzen gaituena edo naturarekin bat egiten diguna. Eta bestetik denboratasun lineala edo historikoa. Aurrekoen ulerkeran bigarren hau bakarrik zen. Hauek aurrekoa ere eranzten diote. Eta biak ala biak elkarrekin. Denboraren ulerkera honek gizakiaren ulerkera bat dakarkigu. Sortzailea bezain beste, kreatzailea bezain beste, kreatua edo sortua. Aurrera doana bezain beste, errepikakorra. Garaikidea bezain beste, arkaikoa. Baikorra bezain beste, ezkorra edo ez horren baikorra behintzat. Ekintzailetasun ausartaren pare, naturarekiko bat izatea. Eta horrek dakarren apaltasuna, besteak beste.
Denboraren ulerkera honekin, historia da ez da historia europearra. Guztiz beste koordenada batzuetan da ulergarria. Eta modernitateko gizaki autonomo, individual, independiente, bere buruarekin ziur eta ustez aske horretatik, guztiz beste gizatasun badator. Kolektiboa, interdependientea, apalagoa. Salto egingo dut, ze uste dut, ez, denboraz? 5 minutu geratzen zaizkit, bale, bueno. Bigarren ideia bizkor-bizkorra aipatzearren. Nik uste dut oso importantea dela baita ere, eta uste dut gaurkorako ere garrantzitsu zaigula. Denboraren lerroa, Joseren lanean, gaurtik atzora eta atzotik biharrera doa. Ez doa gaurtik biharrera. Gaurtik atzora eta atzotik biharrera. Denbora historia, gizakion sorkari den neurrian, ez da aurrera begirako ezer bakarrik. Atzera ere ezinbestez begiratu behar dugu. Ulerkera zientifiko bat baino haratago, bizitza kolektibo bati egiten diolako kasu, etiko bati, ulerkera filosofiko bati. Eta komunitatearen sorkaria den enean, sorkari kultural simboliko bat den enean, interpretatua, irakurria izan behar duen zeinu bat den enean, soka hortan aske, baina aldi berean lotu, lehen ere aipatu dugun ideiarekin, lehen aldia ezin dugu atzean utzi. Ezin dugu pentsatu gaurtik aurrera atzea bere hortan utzita gurekin zerikusirik ez luken zerbait balitz bezala. Hizkuntzaren biziraupena, komunitatearen biziraupena, uniberso partikular, hizkuntza horren bueltan sortutako uniberso horren mito, sinesmen, historia guzti horrek ezin du gaurtik biharrera bakarrik formulatu. Derrigorrez, lehenalditik ere edan behar du behin eta berriz. Baina lehenaldi hori, eta horregatik utopia hitza ere erantsi dut, lehenaldi hori gaur egun ditugun behar eta gaur egun ditugun utopia hoien arabera irakurri beharra daukagu. Eta irakurtzen diot Joseri. Herri bat bere historia eta bere utopia da. Bere historia bizi eta erreala, izan ere oraingo interesekin asmatzen da iragana, eta iraganak imaginatuak egindagi geroa. Euskal Herriak mitoa egiten du eta mitoak Euskal Herria. Horrela bada historiaren faltsifikazioa kontsideratzen direnak, kasik historiaren iraultzak kontsideratu beharko lirateke agian hobeto. Errealitatea, mitoa, utopia, historiaren elementuak dira nahasmaz, batzuetan lagunak, batzuetan etsaiak, beti presente. Baina herri bat bere memoria, mitoa da eta bere utopia. Beraz, iraganaren esklaboak ez izatekotan, mitoak ez eguneratu bakarrik, gainditu egin behar du bere burua, utopia behar du. Salto egingo dut. Eta galdetuko dizuet, zein dira gaur egungo gure utopiak? Ze utopiak gidatu beharko lukete gure memoria, gure mitoa, gure historiaren ulerkera? Eta orain eskatuko dizuet lehengo papera har dezazuen, favorez. Lehen idatzi duzuen zuen ibilbide hori. Eta galdetuko dizuet, ze tankera hartzen diozuen egin duzuen zuen ibilbide horri. Norbaitek nahiko balu bere inpresioren bat partekatu? Bestela nik 2 galdera luzatuko dizkizuet. Eta mesedez, inporta ez baldin bazaizue, eskuak altxa. Eskua altxa beza, norbere ibilbide horretan,
Azurmendi pentsalari normalizatu bat dela uste duenak. Bota bai. Ados. Gero nahi bali mauzu jarraituko dugu. Garatuko duzu gehiago. Eta bigarren galdera. Zuen ibilbide horietan, emakumezkoen izenak, gizonezkoen pare ageri aldira. Hala bada, altxa eskua mesedez. Pentsatzen nuen. Hauxe da, korapiloa. Hauxe da, Joseren lana nola gorde etorkizunerako, nola ekarri etorkizunera. Nere kasuan ere, bi galdera hoien erantzunak dira ez eta ez. Eta bata zein bestea, nere kasuan evidentzia hutsak dira. Korapilo hau neuk bizi izan dut, nolabait, lehen Iñakik aipatu duen bezala, Txillardegiren lanari edo Azurmendiren lanari urte asko dedikatu dizkiot. Eta aldi berean, gero jarraituko dut irakurtzen, baina korapilo hau ezinbestean gero eta evidenteago egiten zen, lanean ari nintzen enean. Alegia, galdera da, botatzen dizuet galdera. Kulturalki normalizatua ez den herri batean, non gizonen historia normalizatua deitzen den hori ere ez dugunean, nola uztartu, nola eratu historiografia feminista bat. Eta feminista diodanean, feminista esan nahi dut, ez dut esan nahi emakumeena. Euskal pentsamendua deitu nahi dugun hori benetan hala izan dadin, eta ez gizon izenez osaturiko urrenkera bat, nola gorde Joseren lana etorkizunerako. Euskaldun gisa, bai ala bai, gorde beharrekoak zaizkit izen horiek. Ezagutarazi beharreko eta aldarrikatu beharreko direla sentitzen ditut indar handiz. Baina aldi berean ni ez naizen beste norbait ez ari direla ikusten dut. Zergatik gaur-gaurkoz bederen euskal pentsamenduaren alde lanean ari naizenean, feminismoaren alde ez naizela ari sentitzen dut. Bataren alde egiten dudanean, bestearen kontra nabilela. Bati denbora eta indarra dedikatzen dizkiodan neurrian besteari kentzen dizkiodala. Benetan uste dut, Azurmendiren lana etorkizuneko euskal pentsamenduan erreferente izaten jarraitu behar duela eta jarrai dezakeela. Baina benetan uste dut zubilan hau egitea ezinbesteko zaigula. Benetan uste dut Azurmendik kontra duela alde. Alegia, bere lanaren ez ezagutza. Azurmendi ez da gure artean ere egile normalizatu bat, ez ezaguna da gure herrian. Prejuizio asko dago Azurmendiren lanarekiko. Esango nuke, belaunaldi ez ulertu baten kide dela, aurrekoek ez zuten ulertu, ondorengoek ere ez zuten ulertu. Eta itxuraz, oso gizonen mundu batetik dator eta oso gizonen mundu batetik idatzi du. Nik uste dut benetan Azurmendiren lana gaur egungo erronka asko gogoetatzeko modukoa dela. Feminismoarekin parez pare hitz egin dezakeela. Feminismoak asko duela Azurmendirengan
jasotzeko Azurmendiren lanak beste horren beste feminismoan jasotzeko. Joseren lana, nire ustez benetan, lan garaikide bat da, alderdi askotatik. Epistemologia berritzaile bat dago bere lanean, epistemologia feministatik bat ere urruti ez dagoena. Baina Joseren feminismoa ez zaigu asegarri gaur-gaurkoz. Euskalgintza eta feminismoa uztartzearena urgentziazko egin beharra dugula uste dut. Lorea Agirre eta Idurre Eskizabalek bere trikua esnatu da lanean proposatzen duten bezala. Gaur eta hemen, historia, memoria, utopia garaikideak, emakumeak historia, memoria, utopia horren parte izatea exigitzen du. Exigentzia etiko bada, exigentzia kultural bada, exigentzia intelektual bada, exigentzia politiko bada. Baina enaiz ari gizonen antzik handiena duten emakumezkoen izenak urrenkera hortan txertatzeaz. Hori izatezkotan ere lehen pauso balitzateke edo trampa bat. Era horretara, gizonen antza duten emakumezkoen izenen bila jarraitzen baldin badugu, emakumeak beti izango dira salbuespen. Gaur egungo kondizioetan behintzat. Eta hor dauzkagu zaintzaren datuak, hor dauzkagu aitatasun eta amatasun baimenak hartzen dituztenen portzentajeak eta beldurgarriak dira. Zaintza emakumeen bizkar dago gaur egun ere. Eta horrek suposatzen duen denboraren erabilera. Beraz, gizonen antza duten emakumezkoen bila aritu gaitezke, baina horrekin ez dugu soluzionatuko. Uste dut pentsamenduaren ulerkera aldatu behar dela. Eta uste dut zentzu hortan ere Azurmendi oso erabilgarri zaigula, eta uste dut zentzu hortan ere Azurmendi katedrak sekulako erronka duela. Azurmendik urteetako borruka egin duelako, beste ezagutza baten alde, herrigintzarako baliagarria zenez, eta orantxe bukatuko dut, bakit berandu nabilela. Herrigintzarako ezinbestekoa izan den ezagutza baten alde, akademiako korse, estu eta arrotz horietatik kanpo, legitimazio propio bate autoridadea emanik, emozioak, sentipenak, lurra, gorputza, historia, memoria, guzti hori ezagutzaren barne inplikatuz, akademiak eskatzen duen zurruntasun eta objektibidade eta ustezko neutralidade hortatik urrun, eta horregatik askotan da gutxietxia Azurmendiren lana. Baina nik uste dut Azurmendiren lanak, esan bezala feminismotik ez daudela horren urrun. Baina sekulako lana daukagula, belaunaldi berriei hori jakinarazten. Hori ezagutarazten, hori beraiek deskurri dezaten gogoa pizten. Eta horretarako uste dut Azurmendi katedrak erronka interesgarria daukala, gaur hemen gauden guztiok ere bai, ziurrenik atzo hemen egon ziren askok ere erronka hortan parte hartuko dutela, ez daukat zalantzarik. Eta nik galdetu nahi nizuen zubilan hori zuek nola egingo zenuketen. Baina ez dakit inork erantzun nahi izango ote didan. Ez dakit inork horrela bizi duen, edo ez da ere. Bueno, eskerrik asko Alai.